Hala eta guztiz ere, bueno, ba, ez, aje horie guztie gora bera, bueno, pentsatzen dut nahiko historio, ez dakit, zintzoa, historio zuzena kontatu dudala, ez, eta pentsatzen dut hori ere, ba, irakurleak eskertu ingo du, ez da. Bueno, bagoaz, bigarren urratxera. Nobla honek noski badu hasiera bat, eta hasiera horren, bueno, esango nuke, hasiera horren aurretik dago hasiera. Oda, liburu honek lehenengo horri aldetan, bueno, ba, hor bertan sartu dute Antonio Gramsci pentsalari italiarraren, bueno, zita bat, ez? Eta, bai, uste dut, bueno, ekarri dute berri euskaraz, baz, ba, hemen utzi dute jatorrizkoan liburuan italieraz, bueno, ondo... Il vecchio mondo sta morrendo. Quello nuovo tarda a comparire e in questo chiaroscuro nascono i mostri. Uste ondo ulertzen dela, eta beraz, bueno, ba, erabaki dute berorretan ustea, ez? Bertan esaten du, ez? Mundu zaharra hiltzen ari da, eta ez dator berririk, argilun horretan jaiotzen dira monstruak. Horrek labur biltzen du novelaren beraren eduki guztia, zentzua, historioa, dena, ez da? Ena ilustatuko hau gehiegia saltzen, ez? Baina nik uste dut oso argia dela eta denok nola edo ala, ez? Ikusten dugula, behar bada batzuk gehiago alderdi batetik, beste batzuk beste alderdi batetik, baina ikusten dugu mundu berri bat, orain arte balio izan dizkiguten paradigma kulturalak, paradigma ekonomikoak, paradigma politikoak, paradigma, en fin, denetarikoak gure mundu honetan, esan edo gure, ez dakit, Europa honetan, ez? Ba, gainbera daudela, bukatzen ari dela munduari begiratzeko forma, orain arte izan dugun forma hori, ez, edo mundu aulertzeko, mundu antolatzeko izan dugun modu hori amaitzen ari dela. Eta nolabait, bueno, ba, liburuan egiten den irudia da, ez dakit, ez, errealidadea doena dakoa, arrakalaz betetzen ari zaigula, ez, edo, gero eta pitzatuago dagoela gure mundu hau, ez. Eta nolabait, bueno, ba, geroz eta larriagoa da, pentsatzen dut, ez, eta denoko hartzen gara, ez, gero eta larriagoa dela bizi dugun egoera, oso agerikoa da modu berriak, ez, bizitza antolatzeko modu berrien premian gaudela, izan ere, ba hori, ez, gauzaba gertatu delako, bueno, ba, zieratik behar bada, jende asko kargi zeukana, ez, eta izan da, bueno, ba, korrikaldi zoro honek, bazgindera matzala inora, eta, efektibamente, ikusten dugu azkenean, nola ez gaituen inora eraman, ez, eta gero eta persona gehiago ari garela, edo ari direla, edo ez dakit nola esan, ba, bazterrean nuzten, ez, edo bazterrean geratzen, ez, eta bizkat, bueno, nahiko modu suabea da gauzak esateko, ez, personak bazterren usten ari garen kontu hori, ez. Liburuan aipatzen da, bueno, nire naiz inorrez, horrelako baiztapenak egiteko, ez, baina nire irudiko pixkat, bueno, nolait, persona baino ez dakite esote garen ja arraza berri bat sortzen bezala, ez. Liburuan muztro hitza agertzen da, ba, persona, bueno, jone aipatu, persona gris hoiek, ez, aipatzeko, hau da, batetik bestera, ez dakit etxetik lanera, korrika bizian, kaletik doazen persona hoi guztiak, ez, ja, ez dakit, gero eta gutxiago egiten gara geratu kalean, edo gero eta gutxiago, ez, gero eta gehiago da dena abia da bizian, eta ezkenean, bueno, liburuan ezaten da, ez badago pasarte bat ezaten duena. Aspaldi zen bere argazkietan, ez zela inor geldirik agertzen. Ia argazki denetan zegoen zirriborroren bat, silueta lausoturen bat, beti igaroan zegoen personaren bat. Muztroen antza hartzen ziren hasieran irudi lauso haiei, baina zer zen beti iesean zegoela ematen zuen jendeura guztia muztroak espaziren. Eta laster ikasi zuen norban horietan jendea ikusten. Azkenerako baina, etzekien bi aukeretako zein zen hobea edo okerragoa. Hori da...